Aimar, Iruñarreko itzulia irabazi duzu. Iaz euskaldun batek ez zuen irabazi, baina eske azken urteetan euskaldunak irabazi dugu Iruñarreko itzulia eta zu beste bat zera. Izen handiak irabazi dituzte, zu beste behin gure legado hau luzatu duzu. Nola junda gaurko eguna, ze orokorren lasai ikusi zaitu. Bai, lehenik eta behin mila esker, eta bai, aterak ideia batekin, eta ideia izan eskapa bat jutean, generaleko inor ez egotea, eta metabolanteak bai aseguratzea, eta perfektatera zaigu jarriak kontrolatzen ez eskapa hartzeko, baizik eta eskapak denbora gehiago hartzeko inork ez atakatzeko atzetikan. Egon dia saiakera batzuk, baina kriston lan egin dugu eta demostratu dugu taldean korritzen dakigula. Azkenean kilometroak bai urduriak izan direla, hor eskapada zegoen, imaginatzen zuen, inkluso interesatzen zitzaizuela, eskapadak, lasitasun asko zira etapa irabaztea, baina Bardenanok erasoa jo du, asko toki berdinean, hor segundoak bueltan, oso zaila zen, ze jende desente, 10 bat txernuari oso hurbiltzen dituen. Bai, olo jarria tiratzen eskapada hartzeko, egia da ezela guretzako interesgarria eskapada ikusita atakeak egon zitzazkelako eta horrela izan da. Bernardok atakatu du aurreko urteko leku berdinean, nekien horre atakatuko zula, baina, segundu desenten itun kilometro gutxi horietarako eta zentratu naiz gehiago Hector eta Enekoren gurpiletan eta azkenengo kilometroan ondo kolokauta sartzen. Nola baloratzen duzu orokorrean Iruñarreko itzulea? Handia inazu egia zen. Bai, egia da erregularra izan naiz denboraldian zehar bezala. Asko sufritu dut lehenengo taldetan sartzeko eta azkenean erregulartasun horrek eman dit garaipena, baina hori oso pozik urteko helburu nagusia dela, urteko helburu nagusia zen eta garaipen honekin oso pozik. Zure